Kaixo, kaixo nere super txiki eta super familiak. Bihar da gure aurren eguna. Entrenamenduko plazak irekiko ditut. Eta mugatuak dira, Kontuz, harin ibili eta gainera lehenengo bostek 3 bonotxo eramango dituzute zuengan pentsatuak. Esplikatuko izut pixka bat entrenamendua zertan datzan. 6 modulo dazka, bai, bideo bana azaltzen nola egin behar dan, ipuinak dazka eta PDF-ak jolasak eta hausnarketak eta abarrekin. Bai? Beraz, zer ikasiko dugu modulo horietan? Sinismen mugatzaileak ikusten, nola aldatu egoerari buelta emateko, gauza onak nola erakarri, egoera batean zer aukeratu guretzako berena dela, ziurtasuna garatu, talentuak ezagutu, eta hainbat hausnarketa eta teknikatxo batzuk ikasiko ditugu. Haien artean nola ikusi, jakin zer nahi duan, eta nola ikusi nere bizitzara erakartzeko. Hori guztia gure aurrentzako, baino helduaren konpainia behar da. Hau ez da aurra jarri, ordenagailu aurrean, eta hala. Ez. Helduen konpromesua behar da, baina ez da asko. Astean ordu erditxo bat. Beraz, astean ordu erditxo bat eskainiz, ikusi zelako erramientak emango dizkie zuen seme alabei. Ego jarraitu nahi dugu sufritzen ikusten, ansiedadia, urduritasunak, erabetasuna, bai? Beraz, nahi baduzue, kristolako erramientak hartu eta pausoz zuen seme alaba hobe ikusi, orain daukazu garaia. Bihar, goizeko 10etan irekiko dira plazak, bonoak esango ditut, eta harin ibili. 12 orduz, gaueko 10 arte, baina agortzen badira, joan dira, bai? Eta nork ez du ikusi nahi bere semea edo alaba, irri fartxu pakian? Nik bai. Bueno, bihar arte eta apuntatu edo alarma jarri, aio!